Gernikako Jaialai pilotalekutik gau ondizuela pilotazaleok, zer modu zarete? Bigarren astelehen ez jarraian hemen gaituzue, gaur indarrak neurtuko dituzten bibikoteak benetan dira oso orekatuak eta oso indartsuak. Alde batetik Goikoetxea eta Etxeto, bestetik Beaskoetxea eta Lopez. Eta guk txandaka izango ditugu hemendik aurrera adituak, Jokin Arbe eta Ibon Aldazabal, gaur Jokinen txanda. Gauan Jokin, zer moduz? Gabon Xabier, ramen, oso ondo, oso gustura. Bueno, bikote handiak eta oso orekatuak biak. Bai, oso lehia orekatu bat ikusten da, esperientzia asko kantxan, adine esanguratzue, eta bueno, ustot partidu oso orekatu eta oso burrukatu egungo dela. Ane Murua Mendieraz, gabon dizula zuri ere, zer moduz? Gabon bikote, gabon ikusten zuleok, zuei ere. Bueno, lehengoan, bai, 2000 lagun, baina lehengoan asteartea jaizen hegoaldean, eta gainera urriko azken asteleena zen. Gaur azarroko lehenbizikoa da, eta haze jendetza berriz ere. Astelen buru zuria Xabier eta 1500 lagun elkartuko dira hemen Jaialai pilotalekuan. Eta zestan den indar olatu honen erakusle da orain minutu gutxi, mutikotxo bat gerturatu zaigula, esanez zestan hasi dela urten iaz ona etorri zelako eta hau bizi izan zuelako. Bueno, urten bizi izango dutenarekin, datorren urterako anima daitezela beste hainbat mutiko eta neskatiko. Jaun Andreok, astear da, bigarren jardunaldia. Eta hemen dituzue gorriz jokatuko duten bi pilotariak, Iñaki Goikoetxea eta Nikolas Etxeto. Gortian finalera heltzea lortu nun. Horten objektibo berdina da ez, finalera heldu, eta aurreko urteko arantzari atatzen duen, da txapela edo hasten duen. Disfrutatzera nator, partida guztietan aldan mailaik onen eman, eta aukera baldin bago txapelateatzeko, askoz ere hobe. Etxetorekin bikote sendu egiten dugu, ez? Ni badaki bere jaukoa zein dan, atzekaldian oso ondo daki behar atzeko zulua zaitzen, niri asko laguntzen dit. Badakigu bakoitzak zelan inberdeun, eta nik usten dut jokatzeko bikote oso ona daukatela. Ikusita aurreko urtean ze ikuskizun izan zen, itxean gatu zeana, jokatu genuen eta ikusle guztientzat, zestakundantzat aldaketa handi bat ez. Nik uste aurtengo olatua aurreko urtekoa baina handiagoa izango dela, eta berrolatu hori handitzen juten den, eta hurrengo urtetan big wave handi bat izaten da. Ez tamakala bikote urdina ere, hortxe dituzue Serio Demonio, Diego Beaskoetxea eta Imanol López. Seguramente azkena izango da.
Diegorekin ibilbidea ere, elkar hasi genuen. Oso importantean niretzako bere azken txapelketa dela Gernikan, bere etxean. Ja, uste dut, badala ordue beste batzuri izteko lekue. Bera oso, zageru oso ona da, igual onena izango da oin momentuen. Horrek piniko eskuleku baten, txapela lortzeko, oportunidad ondizekaz. Egurra ematera aterako gara. Bikain Gernikarra, zer rematea, eta zen pilota sartu duen Diego. Gaztiek oso indartu datoz, gogoa ondizekin, baina, gu partiu gehiago deko guz ganien, eta Gerniken partiu gehiago jokatutet. Nire misioa beti izaten da nire lana ondo egitea, hori defendatzen baldin badet kantxan, gero ere emaitzak ere hobeagoak izaten dira. Azken 20 urteetan egin dut eta hori ez da aldatuko. Niretzako azkenengo partidu Gerniken joatzi oso importanti da. Eukeri eukiko dut, además, torneo importante baten izetit. Eta badoaz lau pilotaria kantxara. Urrenkera honetan Goikoetxea, Etxeto, Beasko etxea eta López. Zortzi bikotek hartuko dute parte aurtengo txapelketa honetan. Masik jardunaldi, gaurko bigarrena. Eta bikote bikainak gaurko bi hauek. Alde batetik Goikoetxearentzat oso pilotaleku egokia daukan ahalarekin oso ondo ateratzen dio etekina Gernikako pilotaleku luzeetako gorroni, baina Imanol López entzat ere oso gustukoa, kutxuna, aproposa. Bai, hori da Xavier, ez? Eta, lau pelotarisek ikusten dugu. Baionatik, Nicolás Etxeto. Eta hau askotan, igual ez da komentetan bez, ez? Baina oso forma on baten, ez? Eta zuk esan dozu moduen. Igual ez pisuen erreflejaute, baina pisua aztunen txanda bat da, esatzen dana boxeuen, ez? Biti haundixen txanda bat da, eta esperientziaren txanda bat da. Eta nik usteot, partidu oso erakargarrixe dala. Eta Diego Beaskoetxeak iaz esan zio, hau azkena izan daiteke niretzat. Eta berriz ere, izan ere, olatu hau ez du inor galdu nahi. Eta oraindik ondo dago, Diego. Bai, Diego oso ondo dago, eta gainera etxin jokatzen da benien, ikusteot, beran mailarik onen amoten da bela, jente aurrien hasi ditzen da, eta ez da izeten erretza pelotari batentzako, beran azkenengo egune zein dan ezatie. Orduen, txapelketiek aurrera inala, ikusiko da. Iñaki Goikoetxeak emango dio hasiera partidari. Zeinek joko du material biziagoaren bila Goikok eta Etxetok? Teorikoki izenlik baietz ez. Iñakiri, pelota bizize guztetzak jako normalien, errebotetik min asko itzen daben pelotari zedalako, baina kontuten auki bidau, ze bikote dauken aurrien, ezta? Eta ze frontoi. Gernikeko frontoia, 57 metroko frontoi bat da, eta pelota motelaz jokatzi ez Xavier, oso lan gogorra da. Iaz Imanol López, iazko txapelketak asko harrapatu zituen ustekabean. Imanol López bera ere bai behar bada, ez zegoen momenturiko oberenean, aurten nik uste aparteko grinaren. Bai, kirolari zaio azkenien hori pasau aljako, ez da? Urte osuen zier fizikoki topere gotie, oso gatsa da. Baina, aurreko urtietan edo momentu txarretan akatzetatik ikasten da, eta urten gainera uda hostien munduko txapelketa eukira bebe bai, eta nik usteot munduko txapelketa hori jarraipen bat izen dela, eta heltzen dela momentu oso on baten. Bi zumaiarrek elkarren kontra jokatu zuten munduko txapelketaren finalean. Eta Imanol López izan zen garaile erkiagarekin.
baina ikusiko dugu orain zer gertatzen den. Lagunak, bikotekideak, beste batzuk izango dituzte. Oso aproposak, bientzat. Pilota aukeratu dute, denak aukeran dituzten guztiak banan probatu ondoren. Aukeratu dute, edo azken zalantzaren bat bada orain. Horretik elkarrekin solasean dihardute. Estoy en 108 y hasta 110. Osa Goikoetxea. Pues igual lo agarramos un poquito muerta. 106, sí, eso es. Nikolas Etxeto. Un poquito menos también. Igual es que la que no tiene marca, igual cualquiera se ve lo que hay debajo. Eta nik uste dut gaur, Xavier, esperientzia edo urtitako partidu pilo bat, aspektu hori nabarmentzen da momentuen, maiuskulakin azpimarratu bidan berro bat, estrategia izango dana partidu honetan. Zozelan esatiaren pinpon estrategiko bat izelik gaurko partidue. Akatz gutxiko partidu bat, estrategiare dagokionez. Eta nik ustot, jakiturixiek edo jakintziek asko esango da bela gaurko egunez. Ikusiko dugu estrategiak Estas son para ti. ala ezinbesteko bide lagun behar du. Eta bakoitzak ea nola baliatzen duen daukan ala gaitasuna hori gero antxan islatzeko. Pero presari gabe diardu. Ikote urdinak ere. Pilota denak saskira bat izan ezin. Goikok eta Etxetok lehen da biziko sakerako aukeratu dutena izan ezin. Ahí, Iñaki. Eta badoa. ¡Vamos! Venga. Iñaki. Amaika terdian gelditu da. Aurkariak ohartarazi. Amarrean jagia. Hasi da bigarren jardunaldiko partida. Libre ahí. Etxeto. Voy. Vamos ahí. López. ¡Aire! Beasko Etxeak eskumaz atzera. Reboteko zulotik. Etxeto. ¡Hostia! ¡Venga, Machet! Levanta ahí un poco. Ongi Nikolas. Ahí va. Ikusten da. Ez da erraz zerrebotean sartzea. Libre, libre. ¡Sale! ¡Voy! Lortu Etxetok. ¡Aire! Goikoetxea. Ormabikoa ez da berak nahi bezala zabaleratu. Atzera Diegok. Eutsi Etxetok gora. Ez, barruan izan da. Barruan izan da. Alegin ikaragarria egin behar izan du. ¡Fondo! Baina eraman orain Goikoetxearen aukera eta honek ez du barkatu. Elkarri oparitxo ederbana egin diote aurrelariek. Goikoetxearen Ormabikoa ez da ona izan eta haren ondorioz sekulako bortxatu eman behar izan dio gorputzari Etxetok. Baina arro jaso egin du. Gero Beaskoetxearen Ormabikoa ere hemen duzu Etxetoren ahalegina eta eraman duen pilota. Eta ondoren Beaskoetxeak ez du asmatu iparetaz. Eta Goikok zirrizta bikaina. Hasiera edarra partidureko. Diego ongi sartu da. Eta bana. Lehen da biziko tantoa. Gogorra eta borrokatua. Bigarren honetan berriz, Anemeretzi pilotak da izan dira. Bigarren honetan, ibaizik. Dale calor. Bai. Nadie. Venga, Bai, eta emoten dau.
bai Diegok eta Iñakik badakizela ez, zelako bi aurrelari zen, bai Eurok eta Aurkarixe be bai. Voy a ir más adelante. Bueno, ez die mutil gaztiek, esperientzia askoko pelotari bidie, eta hankak ez die goten barrin, 20 urtekin edo berrogekin. Usteot, aurrien tanto morde bat ikusi halko dugu zela Xabier gaur. Alabedi. Wow! Bueno, lehen ere aritu dira probatzen. Venga, la que te guste. Berriz ere. Horti hartu Beasko etxea. Eta López. Menos viva. Un poco menos, no manches. Iñaki. Askotan esaten diena. Euk nahi duan hau Plaza libre o ezak. qué? Ni Plaza moldatu libre. nauketa. Hostia, me gusta eso. Venga. Buscare, Venga, vamos. Moteltxeagoa, etxetok goikori Venga. esan dionez. Aire. Ez du sartzerik izan nahi zuen baina. Ahí va. Eta kanpora joan zaio López. Anotando tapino. Eskabak katigatu Posto egin zaio, estupulotzo. arraro eskala hori. Bai, emoten da bai ez. Venga, perdón. Arraroa izan da. Domina una izango ban eta bai, kanpora urte hotze bai. Perdón, Vamos ahora, Machete. Bien, venga. Vamos ahora, Bi eta bat. Busca aire. Eta printzipio Xabier, Compacto. bi peloten arteko desberdintasun ez da olako nabarmena. Ez zait iruditu neuri ere. Habla, Aire. Eskuinez, Lapurtarra. Entra. Tú. Bien, aire. Hemen sartzeko agindu dio etxetok. Mucho, Goikori, Machete. Venga, tú solo, baina goiko etxea ez da sartu eta Pumpalaster usegin du. Ahetzeko atzelariak. Perdón, Piña. Iñaki. Bien. Vamos ahora, Machete. Venga, va. Hor duzue. Ladrillos. Saskimuturra zukitu. Eta atzerako bidean jarraitu du pilotak. Diego Beasko etxea. Goiko gainera etorri zaio. Eta Ormabikoa. Eta 3 eta 2 gorriak aurretik. No, perdón. Bai, guztiz engainatu dugu, Estoy perdido. Bai, jokaldia bera ez da ikaragarria izan, ez da Vamos. asko zabaleratutako Ormabikoa izan, baina engainatzeak asko balio izan du. Busca aire. Vamos. Hasiera baten barrure junta Diego eta Iñakik hori ikusi da momentuen, Busca aire. posturaz pixkat aldatu eta Ormari txikin, pipar eta bota dugu bai. López. Busca aire. Voy atrás. Ongi etxeto. Dos, Voy atrás. ¡Tú! Asko etxea sartu da. Bizi atzera. Ongi. Los dos, Bien. Eta goiko txapara joan zaio gero pilotara da. Ongi sartua izan da, baina gero gehiegi arrotua. Iruna eta galdutako dezente ikusten ari gara partida hasiera honetan. Si quieres, si no agarra otra más. Hor duzu. La de ellos. Sartu ongi egin du. ¿Quieres otra de ellos nueva? Gaina goian izan da. Una de ellos nueva que sea un poco más viva. Venga, dale con esta. Vamos a por uno, Xabier, estrategia aipatu dugunean, Vete a dos, yo voy dentro. ikusten da pelotarisek hartzen da bela, euren tartie. Vamos, ven, perdón. Aurkarixan pelotia aztertzeko, euren abe aldatu hierba da, Por ba, este. ikotiaz Venga. konpartitzeko. Nik usteot, kontuten eukitzeko gauza bat izango dela, eta esperientziak hori berakin dakarrela. Buscaré. Bien. Luzegia. Bien sacado, Asko etxearen lehen da biziko pasa. Gehienez, post Venga, yo voy dentro. egin ditzakete. Venga, vamos. Partidako Venga. 6. zuzenean aurkarientzat izango da. Eta orain 2. sakeaz, beti arazo handiagoak.
Aire. Yo estoy dentro. Eta ezin izan dio kendu Goikoetxeak. Txokora hor da ezin. Ay, yo. Erki utzitakoa izan. Gero eta bi baditu. Errestuan eginak. Iñaki Goikoetxeak bat biparetaz, beste hau txokoan erki utzitakoa. Eta ikusten da, tantoak bukatzeko erabakitasunez etorri dela. Aurrelari Zumaierra. Diego. Bai, eta esango neuke sintoma txiki batzuk diezela, ez da? Diego badaki... Vamos, bien. Edo, bueno, jakin leike ez, Iñakik aurrien tanto asko maitxuko zela, eta sakiek entzerako orduen be, zentzin hori nabari da, ez? Diego! Aire, dime! Todo! Aire! Eraman Goiko. Aire! Solo, voy! Postu. Erki Etxeto. Atzera. ¡Sale! ¡Ya! ¡Aire! Beste errebote bat. Atzera Gernikarrak. Etxeto, 11 terditik orain. ¡Libre! ¡Amai! 12 terditik López. Goiko. ¡Ay, libre! ¡Amai! ¡Ska! ¡Tú! ¡Aire! Si no, tú, Aire. Pícale. Kuñez Goiko. Si no. Ongi jarria, oso ongi jarria. Erreboterako utzi behar Lópezek. Eta eramaterik ez du izan, ederra izan da, Edarra. Goikoetxearen pilotaka da. Norabide egoki zeukidaren pelotaka da bat, esango neukenik. 5 eta 3. Venga, Bana eta 3 joan da gero. Mucho Iñaki. Bi Vamos, tanto Caporete. erreskan egin dituzte. Horriek hemen duzue Goikoren azken eskuinka da hau. Erreboterako utzi behar izan du Ibarolek. Berak nahi eta espero baino laburra geratu zaio. Eta zio txapagainera heltzeko behar besteko indarrik eman. Goikoetxea. ¡Ven! Ven. Eta hemen aukera garbia izan zezakeenean. Untsa handia egin du Diego. Bai, opari galanta, ez? Ja, dena alde zuen. Venga. Bai, tanto itxeko modoko pelotaka gainera. Nikolas, itzuen aurrera junda gainera. Gusto berape ikusi indabela, baina, bueno, lehengo esaten da moduen pelotien sartu nida eta gero bota. 6 eta 3. Vamos a hacer este, Vamos. Venga, Iñaki, hablamos. Eta grasik itxiko materiala ala emoten dau Xabier, ez da? Bai, ez du ematen asko transmititzen duenik, Venga. Ez, aurreko jabartu naldizin usteot, pelotie orokorrien bizi zau ezala. Si no, yo. Aire. Libre. ¡Amai, ma! Ez da batere erraza, errebotera heltzea. Arrotu eta ongi, Etxeto, ¡Aire! Si no. Goiko. Mucho, perdón, Iñaki. Presente pasatuta sartu da, Ormabikoa, ordu Diego, atzera, oso luze. Adentro. López, ¡Amai, ma! ¡Aire! Iñaki, ¡Aire! ¡Libre! ¡Amai! Venga. No lo sé. ¡Amai! ¡Aire, libre! ¡No puedo! de asko etxea, motz eratu zaio, eraman nolabait, Goiko, aukera garbia, txokoan zoragarri utzidakoa. ¡Vamos! Eta Diego baino asko zobeto, lehen biziko tanto hauetan, Goiko etxea. Iñakik baditu jada 6 egindako. Eta Seguimos hablando, asko etxeak bakarra. Bai, eta esanguratzu da, atzelari bixen hartien ez dauela olako desberdintasunik, tantue dominatzerako orduen, ez? Nik ustot, Iñaki, arduri hartziaz gain, pausu bat atzera da biela jokatzen. Vamos ahora, Diegokin Venga, poco a poco, konparaute. vamos. Venga, va. Eta hortaz gain bebai, ba, ondo amaitzen. Esanguratzu ez, azpitxik 6, berak indeku dizelako. Búscale.
Aire. Atzera Goiko. Machete. Sale. Aire. Unpagoran ongi. Ez. Ongi jarrita zegoen eta etzen zeitasun handiko pilota, baina botea egin dio Saskiaren barruan eta berehala ohartu dira epaileak. 4-7, bueno, eta Goikori 6 egindako aitortu dizkiogu, baina berez 5 behar lukete Beasko etxeak sake Goikoren sake garbi batean egindako hutsa izan da eta beraz Goiko etxeak 5 egin eta galdutakorik ez, Beasko etxeak egindako bat eta galdutako bat. Con esto va a sacar de puta madre. Venga. Vamos ahora, Machet. Venga, campeón. Vamos ahí. Entzuten da ez, Xavier? Imanol, barriro esan eta esan, dabil. Sakie, honaz ondo kenduko zu, Sakie honaz ondo kenduko zu. Hortaz badaki diogu berape, ze importantzi ukiko dauden gaurko hontan, Sake honak ataratzea. Euskari, Beasko etxea. Ere ezin izan dio kendu, eta Goiko ez dago barkatzeko. Erasorako ideia argiekin etorri da, gero ez da beti erraza izaten ideia horiek gauzatzea, baina gauzak argi ditu eta etorri handiarekin gainera aurrelari Zumaiarra. Aurrera, Ane! Bai, Pablo Berasaluze, pilotari oia, pilotan jarraitzen dutzu intendente bezala, eta etxean ere kirol kutxuna da duzue, ez da, ez da? Una vez le quitemos, ya está. Era campeón, Neuri behintzat etzaiten zen. Bai, txiki-txikitatik ona etortzen ginen, aitakin etortzen nintzen, eta gero tio beukinaben puntista Ameriketan jokatuta, eta lehen gozu baude bai, eta bueno, egia esan txikitatik, gustoko izan dugu, ez? Zuk ere baduzu ohitura, ez da ona bertaratzeko? Bai, egia esan ambiente ikaragarria goten da, gero jente ezagun asko, eta egia esan denbora pasa ederra da, gero espetakulo oso polita. Pablo, 8 eta 4 partidaren inguruan galdetu nahiko nizuke. Bueno, handi nik uste dute partido asko dauela, lehenengo zeta, eta bueno, importantena espetakulo eder bat ikustea, eta gero honenak irabazi dezala. Eskerrik asko, Pablo. Vale, zueri. Pablo Berasaluze. Berrizko pilotari oia, artista itzela. Eta pilota zalea. Espezialitate guztiekin gozatzen dakiena. Aire! Bien, Iñaki. 8 eta 4, atzera Goiko etxeak. López. Aire! José! Aire, libre! ¡Vamos, Ongi. ¡Aire! ¡Aire! ¡Sale, Machete! Bien. Eskuinez Diego. ¡Libre todo! ¡Dos! ¡Aire! Etxetok atzera. ¡Aire! Eutsi Lópezek. ¡Salía, perdón! Erreboterako guzti dut, Unpagorran ongi López. Aurrean botea eginarazi eta tantoa Imanolek erki lortutakoa, oraingoan bai, erki. Aurretik deskoordinazio bat izan da, hor gorrien artean eta Etxeto geratu da salduta, sartzeko pilota zuen eta pasatzen utzi dio, eta nik uste hor pixka bat lekua galdu dutela, eta gero Imanolek pilota zaila sartu eta gero erki jatxierazi du. Bote handi eginerazi eta buruz gain pasatu du Etxeto. Bai, oinarte Iñaki, pauso bat atzera jokatzen ibili da. Baina, bueno, izelik Imanolepe bai posturaz, engaina huizena berabe, eta botie aurrien erein, eta Etxeto subirela gadau. ¡Aire! ¡Aire! Sakea laburra aterazakoa. Goiko etxea. ¡Aire libre! ¡No puedo! Lópezek erreboterako utzi behar izan du, nahikoa egin du Diego. Atzera ez dut. ¡Bien! ¡Vamos! ¡Casino! Ongi Nikolas. ¡Tranquilo! ¡Chau! Ongi López ere. ¡Uno!
Goiko. Reboteko zulotik. Lapurtarra. Voy. Tea. Eskuinez Imanol. Ez da ongi jarri orain ere Etxeto. Aire zero kulpalaster heltzeko beranduegi ibili da. Eta gero ja ez du ezer egiteko aukerarik izan. Eta ez dut oso zentratuta ikusten azkenengo tanto hauetan. Ez da ikusten oso eroso, ez? Moten dago askotan, materixalai botatotzela bedorren kulpie. Ez dakit, materixala dan, Iñaki ondo ulertu ez dalako dan. Edo, bueno, parte handi baten, bera, bueno, egon lehikelako dan. 6 eta 8. Eta orain hor gure emaitza ez daukazue ongi, 9 eta 6 doaz. Eta hemen duzue Goiko Etxearen errematea. Eta Diego arazo handiak ditu sakeak entzeko. Eta Goiko eroso arazo bukatzen ari da. Bai, argi da Iñaki galtzeko gitxi deukela. Moten dago Etxetik beran lanak. Oso ondo egin dekarretxule ez, eta aurrien tanto piloa da bila maitzen, sakerrestuen. Goiko ongi kendutakoa, orain sartu egin da, eta atzera. Los dos, sígueme. López! Bien. Eta Etxeto galdutako pilota hau ere. 7 eta 9, eta orain arte Goiko Etxeari da bikote gorriari eusten. Ez da ohikoa Etxeto hain galtzaile ikustea. Gaur egungo atzelaririk onen, ez dut esango, bi onenak direlarik, beti izaten da ez da baidagarri, baina bi onen zuenak, bi onenen artekoak zalantzarik gabe. Bai, zalantzarik gabe. Eta gainera, Etxetok dauken, Bien, los dos, ez da gizan esan, aspektu positibuena edo, bueno, eta oso pelotari dala, pelota asko sartzen dau, kantxan itzelesko arranki atatzen dau eta distantzia asko kubritzen dau. Baina, bueno, gaurko hontan, txako eroso ikusten eta normala baino utz geixa hitzen hasi dau partidua. Diego! Goiko ongi aurreratu da, atzera Txitxakaren bila. Eraman Lópezek beste aukera bat, Iñakirentzat. Eta ezin izan du oraindik ere bukatu. Bi aukera izan ditu, hor ongi Etxeto. Oso ongi ere, pilota zaila sartu du, oso. Errebotea, oso motz geratu zaio, eraman alere lehenbizikoan Diego. Atzera, honek ere ez du ongi neurtu. Jaso, Diego, aurrelariak asko barkatzen tanto honetan. Oraingoan, Etxeto berriz ere behartu galanta eman behar izan dio. Gorputzari atzera Diego. Eta hori ez da heldu. 8 eta 9. Bueno, eta aurrelariak biak aukera garbiekin eta bukatu ezinik. Ikusi duzue bi aurrelariek ere pilotalekuen neurtzeko arazoak izan dituzte. Iñakik birritan izan du aukera garbia. Lehendabizikoan Txitxaka egiten ez du lortu. Bigarrenean ozta, baina López ez du pasatu. Eta handik aurrerako aukerak Diego izan ditu. Bai, eta Diegok, bueno, aurreko tantutan behibiliga komentetan ez. Aurrien egoldeikela jokue eta aurrien egoldeikela jokue. Eta laugarren kuadro bueltan, 3 pelota hartu eta atzera, bota dau. Bier bada Xavier, berape aztertuko ban, zelan Etxeto, utz asko itxen hasidan partidun zier eta hortik beramera zue. 8 eta 9. Atzera Goiko Etxeak.
Iñaki Ormabiko bikainaino. Zer nolako jagia egin duen pilota horrek. Eman dion gatzaren adierazgarri. Bai, Diego bertan egonda, eta gainetik pasazaio. Gainetik pasazaio, bai. 10 eta 8. Goiko etxeak egin duen 8garrena. Venga, bien. Vamos ahora. Vamos a quitarle, Venga. Concentración. Eta ez da behemoten frontizien asko urtetan daben pelota diesenik, baina Barretz behian gainien asko dabizen pelotak bai. Lurrean ibiltzen direnak. Baina graziari gabeak iruditzen zaizko. Bai, izelik. Lengo astelenean izan genituenekin alderatuta ikuskizunari hainbeste laguntzen ez dioten. López! ¡Tiro! Pumpalaster, Erki... Imanol! ¡Sale, Ben! Errebotea Iñakirentzat, okomoz geratu zaio. Barruan. Diego moztu eta tanto. 9 eta 10. Eta pixkanaka aldea jaten eta jaten. Bana, Bina eta Iruna. Joan eta gero Gorriek aurre hartu dute. 8 eta 4 ziren lehen jokoko etenaldian. 9 eta 6. Une honetan partida berdintzeko aukera dute Diegok eta Imanolek. Lehen jardunaldian gauzak ez zinestuago izan genituen eta Barandikak eta Lekerikak lortu zuten garaipena. Iazko txapeldunen aurka. Erkiaga eta Zabalaren aurka. Ez dakit gaur zer gertatuko den, baina lehenbiziko joko honetan estu dira gauzak. Eta sake da Rabenguen Diego. Errebote ingurutik, eutxi etxeko. Eskuinez Nikolas. Atzelariari begiratu dio, ederki jarri du ongi López. Aurreratu beharreko pilota zen eta Pumpakoran oso ongi moldatu da. Sale! ¡Busca! ¡Aire, tú! Asko etxeak atzera, eman da, ongi Nikolas. Kalen Xavier, partidu aurretik pelotari batzuk komentetan ibiliga ez? Haze utxa. Zesta puntan eguraldisek eta bai egurrien eta materialien asko eragiten dau. Eta gaurko honetan ziku egiten dau, asko. Eta izen leike aproposa bai, zaskixe apurtzeko. Eta materialak grazik itxi eukitzean, arrazoi txikitsu bat nik ustot izen leikela hori. Ez da kasualidadie, lehen lau bat lagun egon gazor berbetan eta laurok bardine komentau dugu. Gaur giro lehorra dagoela, ezetasun gutxiko eguraldia, eta horrek erakin dezakeela pilotak motel egotea. Zoragarri, Iñaki zorrot segitzen du aukerari duenean, beldurri gabe errematera jotzen ari da eta askotan asmatu du. Bien. Biparetaz. No pasa nada esta, hay que hacer esto. Bueno, sake errestoan egindakoak bost ditu, eta horrez aparte egindakoak ere bai, biparetaz bat, dejadaz beste bat, eta atzean. Aurrera doa lehen da biziko joko hau. 157 pilotaka da daramatzate, baina pilotaka da bakoitzak material honekin ahalegin handiago eskatzen du. Bai, esfortzu handiz eskatzen dago ez. Eta, bueno, horren erakusgarri da Saki ez. Saki azkenien utzetik hasten dan gauza bat da. Eta potentzia asko eskatzen daren mugimendu bat da.
Eta bueno, Diego ikusten da hor, pixkat deseroso dauela. Eta horren erakusgarri, sake errestoan, Iñakik egindeko tantuek. Ongi kendua. López. ¡Arriba! Barrura. Ongi eseto. ¡Voy! Bien. Vamos, mucho. Los dos, Ahí va. ¡Ya! Eskuinez orain. ¡Entra! Diego doktore egindako errematea. Zabalera bidean jarri du Goikoetxea. Eta txokoan txaparen gainean zoragarri neurtutako errematea. Amaikana, atol jaun Andreo Gados. Bosgarren berdinketa. Ana Bina eta Iruna, Zortzi eta Bau. Si te está agarrando es porque le está soltando. Amarna eta orain Amaikana. Suéltale menos. Venga, va. Y deja caer, tienes 2 saques. Ahí, venga, va. Tenemos tiempo, Va. Venga. Behin eta berriz sakean konfiantza eman nahi. Tengo que pasarle. Vamos, ahora! Bai, nik uste Diego hori jakin badakizela, baina gero praktikarako orduen, bueno, Iñaki sartzaile bat dauke bai, eta hori beste izeten batzutan erretza. Ongi, luze, pika ingurutzatua. ¡Entra! ¡Voy! ¡Tuya, venga, tranquilo! ¡Saui! Sartzeko agindu dio aurrelariari, ala eta guztiz lasai esan dio gero hemenagok, baina Punpagoran galdu egin du atzelari Zumaiarrak, 12 eta 11 berriz ere korriak aurretik. Ahí estabas, venga, va! Begira, Venga, Iñaki, vamos! Eta konfiantza handiagiarekin, esaten nahi, izketan ari zen bitartean, utsegin du. Lasai, hemenagok esaten ari zen bitartean, utsegin du. Bera ere, harrituta geratu da sartu ez duenean. Bai. Kanpotik ez ban emoten pelota zail bat, baina, bueno, erabaki aldaketa piskor bat izen da, eta, bueno, akatza etorri da. López pasatutako pilota, jaso nolabait, botez jarri da Iñaki. Zera. Ordu aukera, gero eta nagusiago. Eta pikain neurtutako, oraingoan bai. Aurrera airearen bila egiteko pilota bat ere izan du, atzera egin eta botez jarri da, lehen da biziko eskuinkadarekin distantziak handitu egin ditu, gero eta aldekoago bihurtu du egoera, eta azkenean txitsakarekin bukatu. Hori da, eta ez dakizen antzako, hoize da Xavier, txitsakan definizio perfektu bat. Alaxe da, bai. Ulertzeko oso erraza da, Txitsak, onomatopeikoa da, eta erraz ulertzen da, baina bai, Iñaki oso espezialista onna da horretan. Goiko. Atzera errebesez. Imanolek sartzerik ez. Ongi Diego, zaila eraman du. Iñaki. Oso luze doa hau. Diego, jartzea kosta egin zaio. Iñaki. Atzera saietzetik errebesez. Ez du pasatu López. Nikolasek ezin. Lehen da bizi pilota atzerantz zikoala sartzen saiatu da, ezin izan du. Eta errebotean gauzak zail, 12 eta 13. Eta larri ibili dira. Hor Diego errebotez zail bat eraman du, Lópezek ere beste pilota zail bat sartu du. Eta azkenean hemen Txetok espero ez bezalako bote egin dio pilota horrek, ikusten pixka bat barrurago egin dio laberak espero baino. Eta erreboterako oso zail jarri zaizkio gauzak. Lehenengo set honetan, bai hasieran eta amaieran be, bai nekuzanpo edo deseroso ikusten da kantxan Etxetok. Eta dano dakigu ez da laulako pelotari bat, kantxan asko da bilen pelotari bat da,
kokapen zoragarri bat dauken pelotari bat, distantzia danak oso ondo neurtzen pelotari bat, eta momentuz behintzat, beran lekuet eta hau ezin ikusten dugu. Goiko. Du asmatu horrere Diego Atzera. Eta Lopezek ezin. Oso ongi Iñaki. 14 eta 12. Lehendabiziko joko honetan zalantza izpirik gabe, pilotaririk hoberena bera, baina oraindik ez dute lehenbiziko punturik lortu. Venga. Bai, pelotaririk onena bera eta bilurre moteko moduko datuek daukez, Indakuek 11-12, 14-tik barkatu Xabier. Hori da bai, horrek esan nahi du, urdinak alde batetik oso gutxi galtzen ari direla, Beaskoetxeak sake garbi batean egin du huts bat, eta Lopezek aldutako beste bat du, baina hori esen dira galdu dituzten bakarrak. Goiko! Oso ongi kendua. Ongi Iñaki. Eutxi Lopeze. Ongi Mano. Bien. Etxeto. Eta gora joan zaio. Ematera joan da horri Manol. Gehiegi eman dio, gehiegi arrotu du. Eta errebotean gora aldegin dio pilotak. 15 eta 12. 185 pilotakadako jokoa izan da. Berdinketak izan dira 5, baina gehienean gorriak aurretik eta orain arteko izar nagusia Iñaki Goikoetxea. Iñaki, oraintxe bertan Xabier gaipatu berri du partidako lehen seteko izarra zeror izan zarela. Ze sentsazio izan dituzu kantxa barnean? Bueno, nik nire joko aitatea naiz ez, rematatzea, ondo neskanak rematatu ditut, ondo eta zeizkit. Horre ibilida katz batzuk hasieran lau pelotaiok igual ibiliga paio batzuk ite. Partidua aurrera jundan bezala, erritmoa nin pixkat hartu dut, eta guztura ibilin naiz errematatzen, eta guain bigarren zeterako preparatzen. Bigarrenean Iñaki, zertan asmatu behar duzue? Bueno, nik uste joku berdin egiten badau, ondo ibiliko gala, ez? Nizakera sartu, Diego ez konfiatzen duzten, eta berre txeto da pixka sartzen da jokuan, eta gure erritmoa marratzen dugu. Eskerrik asko eta animo Iñaki. Vale, eskerrik asko. Lehen da biziko jokoa gorrientzat izan da, baina oraindik ez da hemen deus erabaki iragarkietatik bueltan izango gai duzue, bigarrenaren hasierarekin. 15 eta 12 irabazi dute lehen da biziko jokoan Goikoetxeak eta Etxetok, Beaskoetxea eta Lopezen aurka, bigarrenari ekitera doaz, eta bigarrenean, noski, eta hirugarrenean ere bai, hirugarrenelik balitz, iraupenak, auspoak, erresistentziak izan dezake eragina, eta erresistentzia, iraupena, prestaketak ere ematen du, Jokin horretan gauzak asko aldatu dira, ez da belaunaldi batetik bestera. Bai, asko aldatu dira, ez? Eta batez be, frontoi munduen ez? Azkenien pelota mundue beti zen da mundu tradizional bat, eta zuk esan dozu moduen urtek itxitzen aldaketa asko mondia. Azkenengo baten egon ginen Feliz Espilla, zestafundista undizaz, gaur egun 60 urte daukez, baina, bueno, berak ez hauskun, 32 urtez, profesional. Edarra da, 32 urtez izan zen profesional, eta, bueno, zelari ikaragarria, nik neuk ezagutu dudan honena. Bai, edarra. Atzelaria undizenetako bat izan da Feliz Espilla. Eta, bueno, pixkat berakin berbetan, prestakuntza fizikoan inguruen, ezauskun, lehen holan prestatzeko fizikoki mendire juten ziela eurek, eta ez euela holan aparteko prestakuntzarik. Gorputze zaintzera dediketa ziela bai, baina, pare bat orduko mendi osterak egiten bezan, hastien birritan gitxiko da bera, eta partidu askoko partitan undan eta adibidez, rekuperazioari dedikatutzen tarta hundi bat, eta masajiai. Eta gaur egun, Barret Xabier, zer esan ipez? Bueno, gero xeago emango diguzu gaur egungo prestaketaren xeetasuna. Lehen da biziko tantoa jokatu dute bigarren joko honetan, Nikolas Etxetok hankasartzea handia egin du,
oso jokaldi askarra, eskura eman dio aurkariari, Diegori, eta beraz salduta geratu da gainera. Bigarren tantoa jokoan, eta Diegok labur geratutako errebotea eramaterik ez du izan. Bana! Voy a tirar. Sí. Tira. Es que está a medio. Diego, reset txikitxo bat bidau zakien, Bai. Puede ser como a ti. Venga, vamos. Venga, la nuestra. Lehenengo zaki ebe, zendu barek Iñakin eskutera heldu da, eta jakitxun da ze arrisku deuken Iñakik. Manol. Venga, vamos. Goiko. Erki gurutzatua. ¡Sale! Erreboterako utzi dute, orain berriz erreboten luzea. Goiko, azpiterditik eskumaz. Eutxi Lopezen. ¡Pocho! Bikain. ¡José! ¡Dale, no puedo! Eraman. Goikoren orbabikoa dotore. Arrisku handirik hartu gabe. Oso ongi. Tanto honetan 3 aldiz erreboteatu behar izan du Diego, baina errebote erosorik bat bera ere ez du izan. Bakarren bat labur, besteren bat pasatutakoa. Eta azkenaren ondoren aukera garbia etorri zaio Goiko etxeari. Venga, vamos ahora, Ordu zuen azkenengoa, hori ere labur geratutakoa. Eta Iñaki ikusi du. Hor bazagok zuloa eta balia dezala. Goiko etxeak oso eraginkor jarraitzen du. Eta pelotakadetan be igertzen da Xabierra. Iñaki Nikolasen aldien arduri hartzen da biela. Bai, alaxe da, bai. Zanko bukatzean aipatuko dizuegu ze alde dagoen. Batetik bestera. Etxeto, 12 erditik. López. Diego. Leku txarrera. Bikain Etxeto, jo. Etzen ba erraza. Oso pelota txarra sartu dau, Etxetok. Horri ere eutxi, Beasko etxea. Arrotu gabea, Goiko sartu da. Eta eman hor bada gatza. Eskuin horretan. Oraindik ere, Oraindik ere. 42 urtekin. 42 urte eta bueno, hanketako arintasuna bakarrik ez, besoaren bizitasuna ere pixkanaka altuz joaten da, baina oraindik ere ahaltsuenetako bat izaten segitzen du hor Goiko etxe. Ez du arrotu Diegok, baina zer nolako katza eman dion pilota horri Iñaki. 3-1. Tazakien ondo Iñaki, Bai. ¡Sale! Oso ongi gurutzatzen. ¡Dentro! Barrura, López, ongi. Jaitsi, eta beraz bukatu. Ederra izan da benetan. Lehen da bizi pilota zaila sartu du. Oso zaila. Pasatutakoa zuen. Eta gero zuloa ikusi du eta zeinen ederki jaitsi duen txapagainean. Zoragarria izan da. Meritu bikoitza begira. Ze pilota sartu duen, eta gero Venga, va. ezin hobeki jaitsia. Vamos ahora, Machete. Vamos. Bai, Iñaki oso ondo erreboti hau arren, Imanol be mutila hundixe da. Venga, buscare, Eta pelotie nahiko forteute hartu arren, hartu indau, eta zer bota. Ongi gurutzatua Diegoren sake hau. Aire. Libre. Pilota gara bizena, Eutxi Lópezek. Sale. Abajo, dentro. No, aquí, ven. Iñaki. Iñaki.
José. Josh. López, bizkanaka, bizkarra erakusten. Baina, azkenengo pilota horrek. Zabalera aldegin dio. Gero eta aurrerago ziarduen. Eta etxeko errebote inguruan, baina kanpora aldegin dio, hemen txeuzuen. Vamos, Iñaki, venga, uno más, Lau eta biz. Joko hau nahita ez irabazi beharrekoa dute. Beasko etxeak eta Lopezek. Amarrean pumpa. Eta ez du ukitu nonbait. López. Eta Imanolek atzean nagusitu beharra dauka. Bai, kanpotik ikustien moten dau. Orokorrien beran pelotaka danak frontiz erdixen eta erditxik bera da biela botatak. Eta material honekin Javier ez da erretza hola nagusitzia. Nik uste dut alturi eto fau bidau bela frontizien eta pelotia atzera. Ikain goiko etxea. Luze moztutakoa, beasko etxea pasatu eta Lopezek ezin. Benetan erra izan. Bost eta bi. Eta goiko etxeak galdutakorik gabe jarraitzen du. Eta egindakoak berriz, aze sorta. Bat, misteriori gabe egindako sakea gura. Asko etxeak galduak gehiago zen, gala eta guztiz amalau. Asko dira, ikaragarri jokatzen ari da. López. Mucho, Etxet. Ongi Etxeto. Aire, venga. Mucho, Iñaki. Vale, Machet. Ocho, Errebote ingurutik, Imanol. Pumpa goran pilota zaila zuen, baina orko zegoen Etxeto prest. Bien. Aire agindu dio. Ja hor erreboterako aukerarik etzela izango ikusten baitzen. Baina ez du sartzerik izan. Imanolek, pilota zaila zen oso, kontroli gabekoan Zabalera. Vamos, uno más! Venga! 6 eta 2 eta aldetxoa berriz ere. Bai, aldetxoa berriz ere. Lehenbe, bueno, lehenengo setien zazpita hiru hasi die, eta apurnaka, urbildu inda bikote urdina. Ia, igarren set honetan behantzerako zeu zer ikusi, eta danok gozatzen dugun. Sake luze egia. Lehenbiziko aldo? Bai, izango neuke. Venga! Itxura duten gaur ere Gernikako jaiala pilota lekuaren erra. Egarra da, Xavier, astelen baterako. Bai horixe. Eta gaurkoa ez da. Urriko azken asteleena, gaurkoa ez da. Jaiegun handia berez, baina hemen bada jaia bai, jai alai askoa. Beasko etxea. Josh! Leku txarrean jarri dio pilota. Beasko etxea, Etxetori. Venga, tanto a tanto, Pagoran erreberez. Ezin izan du saskian errenditu. 3 eta 6. Hortxe duzuen. Gernikarraren sakea. José. Aire. Diego. Ahí sale más.
Erki Nikolas. Eta hori ozta libratu da. Errebotean goian izatetik. Pilota zaila baina jaso Nikolasek. Eta aukerakoa izango zuela zirudien. Ja tantoa mendean hartzen hasiak ziren edo hartuta zeukaten. Baina irrist egin du Diego Beaskoetxeak. Oso litekeena da bere izerdi tantaren batekin irrist egin izana. Oso izerdi askokoa da mutiko hau. Bai. Eta eskuko peloti izen da gainera. Bai, aukerakoa zuen eta azkenean ez dut deus egiterik izan. Lehen da biziko jokoan bezala, orain honetan ere, 7 eta 3 aurretik. Goiko eta Etxeto, animoak, txaloak, izerdia lehortzera joan den mutikoari eta animoak Diegori. Goiko Etxea. Oso ongiari. Abajo. López. No sé. Pásale. Pagoran. Bayerra. Imanol. Aquí. ¡Sale! ¡Dentro! ¡Aire libre! ¡Vamos, Ima! Zenolako freskotasun. ¡Sale, Machete! Eskuinez berriz ere egurra. Diego, ongi errebotean. Josu! Puntalaster. Zer nolako pilota sartu duen eta zer nolako erraztasun eta dotorezia. ¡Ya, sale! ¡Dentro! Iñaki pasatutako pilota, jaso, Diegoren aukera, txokoan ez du asmatu, baina nahikoa izan da. Eta hemen atzelariari begira geratu da Goikoetxea, Nikolas hemen beharruenik, eta Nikolas bera barkamen eskeari zaio. Batere lagundu ez diolako. 4 eta 7, bueno, tanto haugarren egin beharrekoa zuten urdinek. Hemen ez du asmatu. Diegok txokoan geratu da. Iñaki eta Arraxe egindakoa izan da Gernikarraen errematea. Eta Etxetoan izango zelakoan utzi dio pasatzen Iñakik, baina ez atzean geratua zen. Bai, peloti indar desentekin junda eta gainera bastartu inda. Iñaki bertara jundarren. Diego. Sakea gurutzatzen gehiago asmatzen duen hemen aurrera. Sakea oso luze baina barruan. ¡Sale! Eta erreboteatzeko aukerarik ez dute izan. Vamos a detener. Venga, nuestro chiquitín. Sin presión. Venga, 1-1. Bai, hori zeleike peloti beraz iku dauelako, lehen esan dugun Xabier. Askotan, eguraldixek beran eragin eukitzen dau, eta, bueno, ez da erretza izeten azertetie, eta jakitxi arrazoi ezein dan, baina, bueno, izen leike. 5 eta 7. ¡Torri! Oye. ¿Eta? Macho, no mames la hostia. Cojones. Venga, bien, Machete, venga. Vamos. Ies egin dit. Zer hartatu da? Vamos. Usteot, bueno, ez tala izen pasa, baina, bueno, epaiek pasa ikusi dau. Eta sake luzea izan da, eta hori barruan izan dela iruditu zai, baina epaileak nonbait txartzat eman du, eta Beaskoetxea bera ere protestan. Bai,
Emaitzak lehenean diardu. Atzera Goikoetxeak. Ongi Iñaki. ¡No puedo, Machete, otra! Goiko. Errebesez atzera. Errebote luzea Diegorentzat. Poste terdi seitik barrura. Ongi. Etxetoño. ¡Venga! ¡Solo! Goiko. Pumpagoran sartu. Atzera eskuinez. Eta bien tartera. Eta tantu honetan bai ikusi dugu benetako Etxeto, Bai. Beno, 8-5. Lehen da biziko jokoan 8-4 aurretik ziren. Utsartean gorriak, gero 10 eta 11 berdintzea lortu dute, baina gorrientzat izan da jokoa. Eta bigarren joko honetan, urdinek nahita ez irabazi beharrekoa duten honetan, gauzak berdintxu doaz. 8-5. Iñaki Otsa Goikoetxea Goiko. Eta Etxeto aurretik, eta bai, Etxeto orain ari da bere zaugarriak erakusten. Ahora, Machete, venga, vamos ahora. Hay que ser, sí. Vamos ahora, Vamos Aldageletako korridorea. Aldageletara inbestiga joan. Laster ditzuliko dira berriz ere kantxara. Ane Murua Mendiarazek Aimar Aldazabaldu ondoan. Hala da, Xavier, Aimar, haze partia ikusten ari garen, lehenengo zeta gorri, bigarrenak ere traza bera du. Bai, partio oso gorra, lehenengo zeta oso gorra jolastu dabe, igerten da lehenengo puntuen nahi dabela bisek lortu aldai da harinen, eta bigarrena be ordaz, bastante ez du. Eta hurrengo astean, zure txanda izango da, Olaran eta Basken aurka jokatuko duzue Urrutia eta biok. Bai, azkenien lortu programa irabazi eta hemen txapelketa zoragarri honetan sartzi eta listo datorren asterako. Ba, eskerrik asko eta ikusko dugu datorren astean zer gertatzen dena, Aimar. Vale, eskerrik asko. Olaran eta Baske, Urrutia eta Aimarren aurka datorren astean. Olaran Paueko aurrelaria, Baske Lapurtarrarekin, eta aurkariak Urrutia, Toni Bandarra, Toni Bane Garazikoa, eta Aimar Aldazabal Berriatuarra, horixe izango da, 3. jardunaldiko partida. Eta Urrutia eta Aimar atariko txapelketatik datoz, Winter Series Proam izena eman zioten txapelketartatik gura irabazi zutelako, lortu zuten hemen jokatzeko txartela. Bai, eta euren merezimendu osoz, ez? Bueno, final estu bat ikusi gendun, Alberdi eta Salein kontra. Eta, bueno, nik badaukete Tomas, datorren hastin ikusteko gogu, Tomas Urrutia. Hori da, Garaztarra. Bueno, oso pelotari lotzabakue da, eta aize freskue, ez da puntiantzako. Aukera erra izango du. Ormabiko bati beste batekin erantzun dio Diego Bikain. 6-8, eta ea horrek pixkaba suspertzeko balio izaten dion Gernikarrari. Goikoetxearen Ormabikoa ez da oso ona izan. Gero salduta geratu da gainera. Eta ederki baliatu. Esta va a salir natural. Beaskoetxe, behin. Venga. Diego egin duen 8. tantoa. Vamos a por este, Bai, eta atara dago hor amorru pixka Diegok, Bai. Keinu hortan igerri jako, bueno, hause da, enbide hotena, esan dotzela bera muruai. ¿Qué va? ¿Que es la nuestra? La de ellos, ¿no? Sí, pero era esa. No. ¿no? La nuestra. Es la 110. ¿Sí? ¿Seguro? Venga. Es la de ellos, venga. Bueno, Elkarrekin. Vuestra, Segiten ari ziren Diego eta Imanol pilota.
110 gramukoa. Ez pilota bera, iskia baizik. Hemen sartu ezin egeratu da Beaskoetxea eta Imanolek ez du barkatu. Eta buelta eskatzen ari dira. Me ha agarrado a mí. Nahi el Lucia. Hombre. Pero si me ha parado a mí así. Tantu polemiko Xavier. Bai, Beaskoetxea pilotaren bilazi joan. Goikoetxearekin tupust egin du eta bai, gero nolabait besarkatu edo egin du, hemen ikusiko dugu begira. Eta Goikoetxeak ulertu du buelta eman dutela eta geldi-geldirik erentxe duzu begira. Eta gero bai, abiatu ezin da geratu da, baina nik uste ja tantoa buelta eman zutelakoan edo utzi egin duela eta Imanolek ikusi du hori geldirik, balia dezadan egoera. Bai, preso ikusi dau eta biparet batekin tantue urdin. Pasa Beaskoetxeak eta zer du, laugarrena? Bai, laugarrena espada hirugarrena izango da bai. Hirugarrena. Beste bi geratzen zaizkio beraz. Eta horreindik sakeazko atera beharra. Kasurik onenean. Gutxi ateratzen baditu, seinale txarra izango da bera Bai, hori pasen kontuen ikuskizunantzako gauza oso jarraikorra eta oso erakargarrixe da. Baina, bueno, jokatzeko aurrien aurkari sartzaile bat daukezunien oso gauzat ezerozu da eta kontzentraute Junbierreko tantuan. Joder, sale bien, hostia, ha salido bien, me cago en Dios. Errebotean ez da oso egoki moldatu Diego. Oso gora aldegin dio eta partida berdintzeko aukera alferrik galdu dute. 9 eta 7 hemen txeuzue. Eguko lehiaketa. Laboral Kutxa saria. Gaurko hau bigarren jardunaldia. Lehengo astelenean. Lehen jardunaldian. Barandika eta Lekerika. Gaiendu ziren. Hirugarren jokoan 5 eta 4. Irabazi zuten Erkiaka eta Zabalaren kontra. Eta horren ondorioz. 3 puntu sailkapenean. Barandika eta Lekerikaren zat. Erkiaga eta Zabalaren zat. Gaur zer gertatzen da? Iñaki oso fresko ikusten da, igerten da. Berak peloti hartzen da momentuen. Gauzak era bat aldatzen die eta dominetan ipintzen da momentu batetik bestera. Alaxe da bai. Ongi Etxeto. Sale! Errebotarako utzi dute. Goiko. Atzera eskuinez. Eutsi Lopezek. Moztu baina erdi-erdira. Eta azean kasartzea egin duen dira. Kelebrea izan da, ezker hormara urbildu ere ez da egin, erdi-erdian utzi du, eta honek Zabalera mozten ere badaki, baina erdi-erdian ez da egin. Kelebrea iruditu zait, eta Diego, beira. Bai, esku-eskuko peloti izen da Diego parte tipe, eta nik ustot bera pezpala espero, hain erdire jutia. Gero Goiko gurutzatu ere egin zaio. Behar bada galdu egingo zuen. Istaz pilota. Eta partida berdintzeko aukera izatetik, bueno, partida ez, baina jokoa berdintzeko aukera izatetik. Berriz ere 3 tanto zatzetik joatera, pasatu dira. Beaskoetxea eta López. Uno más, Iñaki, Venga, venga! Imanol. ¡Solo! Bien, Iñaki. ¡Dale!
Goiko. ¡No puedo, sale otra! Ongi hor Diego. Etxeto. Dentro. Boste terditik Dale, Machete! bikain. ¡Yo voy dentro! Pagorran sartzen badu aukera. Atzera, ez du pasatu López. Eta gero berari ezker horman sartu zaio eta ezin saskian errenditu. Izan du aukera, Bai, eukide aukerie, baina, bueno, Iman Olibe etxako meriturik kendu bihar, oso ondo bastartu du pelotie, eta etxetontzako be, pelota txarra izen dela esango neuke. Aurretik eskuinez. Ez du behar beste arrotu eta Imanoli pilota buruz gain pasatzen ez du asmatu eta azkenean berari baztertu zaio 8 eta 10. Dena airean. ¿Quieres? No, está bien, gracias. Eta gaur egungo prestaketa, bueno, garai batekoena Felixena behintzat aipatu dugu. Normalean astean pare bat mendi buelta. Gimnasiorik eta alakorik ez. Gaur egungoa hain desberdina alda Jokin. Saguzu, nola prestatzen zarete? Bai, zuritik baltzera, Xavier. Bueno, egon ginen Gontzalo Uriona barren etxea, geroa zentroko prestatzaile fizikio dau, bat eskupelotari, eukez, bai, Lordi, Uriondo, Aretxabaleta bera, eta bueno, apurka-apurkez ez talarisek bai, ez? Barandika, Aritz bera, eta bai, urtikin pilo bat aldatu dan aspektu bat da, eta zesta puntara bai heldu da, ez? Bueno, labur esateko, Gontzale berak esate oskun, kasu honetan, ba, bueno, Euskal Pelotia dela, indarra eta potentzia asko lantzen da, edo asko bierdan kirol bat, eta berak 150ko garrantzisi emototzen honi. Eta gero, ba, bueno, norabide aldaketak eta azkartasune zein erresistentzia be, bueno, 125 eta 25ko garrantzi batekin lantzen ba. Orduan ikusten da, ba, bueno, 10 urten buruen zenbat aldatu dan prestakuntzie zesta puntan. Zuzeu ere, Gontzalekin zabiltza, Jokin. Bai, ja oindala lauzpabost urte hasi nintzen, Gontzal lagun handiziok, eta bueno, oin topera dabil, egiz izan bera pesate oste, ba, bueno, gerri dabela, ba, bapatien pilo bat zestalari hasi dizela berakin. Eta bueno, nik uste dut hau... Hori seinale hona izaten da. Bai, Eskea dagoenean zerbaiten ondoren izaten da. Bai, dutelako ongi lan egiten duela, eta bera egin dabiltzan eskalariek, emaitza honak lortu dituztela, eta... Xavier, eta sekretutxo bat ere kontatu behar dugu, izan ere aukerarik txikiena baliatzen dute entrenatzeko. Partida hasi aurretik Jokin bera ere kantxan entrenatzen aritu baita. Bai, apurtxu bat indo, goitxura hona galdu barik. Gero, kirol espezialitate bakoitzak ezaugarri. Libre, solo! Esta punta kirol asimetrikoa da, eskuinez bakarrik jaurtitzen da pilota, eta ezkerrak izatekotan ere, ba, bueno, gorputza horrekatzeko eta lagundu dezakezen behiteko eratan. Baina kirol asimetrikoa da, eta hori, ba, nolabait orekatu behar da, gorputzak ordain ez dezan. Bai, hori da, itxu, ba, adibidez, nire kasuen ni eskerrutzenaz, eta txikitzetik ikizinauen eskumiaz jokatzen. Baina, bueno, pelotari batzuengan, dana eskumiaz egiten daren pelotari batzuengan, itzelezko arazuek egon die fizikoki. Eta oso garrantzitsu da, olako mota honetako kiroletan, ba, bueno, lanketa orokor bat eitxia. Eskuman sekulako muskulatura baldina daukazu, eta askoz ere garatuago baldina daukazu korpuzaren eskumako alde hori, ba, ezkarrezurraketan nahi eta sofritu behar dute, eta herniak eta horrelako ondorioak ekarditzake horrek. Bai, eta bai, pelotari veteranuengan eta hainbeste urte profesional munduen ibili dizen pelotari veteranuengan, ba, itzelezko arazu edaz horrez, aldaka bueltan, belaunetan, eta bueno, horrek sintomak die, ba, luzera begire, igul gaztetaz ez, baina luzera begire agertu egiten die, eta oso garrantzitsu da prestaketa fisiko on bat eukitxea.
Beno, Jokin Arbek garai bateko eta gaur egungo prestaketa galderatu egin dizkigun xehetasun ondoren. Ea zer gertatzen den bigarren jokoaren bukaeran. Diego erremate bat kanpora jo du, Zabalera jotako pilota kontrakantxara joan zaio, gero Lopezen pilota bat galdu du, azkenengoa berriz Etxeto galdutakoa izan da. 12 eta 9 tanto garrantzitsu hau erki jarri du Nikolasek, oso ederki gauzak zail jarri dizkio Imanoli. Garai txarrean eta leku gaiztoan saiatu behar izan du hor, ezker hormatik irten berri zen pilota, begira. Punpagoran eta ezker hormatik irten berri. Oso ongi Nikolas. Eta bigarren joko honetan beste itxura bat ematen ari. Bai, beste itxura bat emoten dabilez. Gube gozatzen gabiz berakin. Eta nik ustot parte txikitxo baten Iñakin ondorio dode badala, pelota batzuk ikusten da, Iñaki Nikolasi berai lagaten da bilela, bedorrete konpixantzia hartzeko. Eta hori emaitza emoten dabil bai. Goiko pilota zaila sartu du aurrelari Zumaiarrak, errebotea luze. Lauter diraino joan da Diego, eta Etxeto ez da heldu. 10-13. Oso luze joan da pilota hori, errebotean Goiko txapa libratu eta lauterdi ingururaino joan da. Eta Diegok txaparen gainean txokoan erki utzitako pilota. Hemen txeuzue, Goikok pilota zaila sartu du. Eta gero Diegok lasterkaldi handia egin behar izan du hor gibelka atzeraka. Eta Etxeto ez da heldu. 10-13 tanto garrantzitsua eta urdinentzat, hemendik aurrerakoak denak izango dira azkena balitz bezala borrokatu beharrekoak. Izan ere, hau egin izan ezpaldute, ja bakarraren faltan, eratuko ziratekeen Goiko Etxea eta Lopez. Hori da, oin margen gitxi deuki ez, bai lehenengo zeta galdute eta, bueno, 13 eta marjunte markagailuen Borrisek aurretik. Ontxe da momentue, dokale edo bale esaten dana, eta tantuek etxeko momentue ontxe dabe, bisek. Lehen da biziko jokoan 195 pilotakada izan dira. Bigarren honetakoak erantzita, 400erako gutxiren faltan. 300 eta 423 dara matzate. Etxeto, bai, sake ona bai. Nikolas. Aire! ¡Sale! Metro! Kuñez, rebote bikaina. Ez dio, ederra utzi. Baina, erki Nikolas. Atzera Diego, errebote ingurutik. Aeztarra, Lapurtarra. Eskumaz orain 11 terditik. Aurrean botea egin arazi bikaina. Oso ongi Nikolas. Aurretik pilota zailak sartu. Eta gero indarra hundirik gabe botea egin arazi eta berak lortu du Gorrien joko honetako 14. kintzea. 14 eta 10 eta egoera larrian orain Beasko Etxea eta Lopez alde batetik. Orain nahita ez bostanto erreskan egin behar. Eta gero, 3. jokoa irabazi behar, hori lortuko balute, alegia. Lan oso zaila. Bai, lan oso zaila ez, baina bueno, pelota munduen Xavier... Handiagorik ere ikusi dugu. Hori da, hoiz esatera junaz. Bueno, azkenien bostantu die, baina bueno, momentu ontxe da. Eta tantueke izetiaz aparte nik ustot jokatzeko eri ebe pixkat aldatu inbidabela. Ze bueno, Nikolas be, eros jokatzen hasi da, eta Iñaki boteretzu bat ikusten gabiz, orduen, bueno. Aldaketatxo bat, komeni da.
Vamos, La nuestra, Goikoetxea. Vale, hizo defensiva, Erki gurutzatua. Sígueme. Ven. Voy. Dentro, tranquilo. Voy. Erreboteko zulotik, Eutsi Lopezek. Tiro. Tú. Pucho. Ikain. Dale, machete. Hau ere pilotaka erra, Eutsi Imanolek. Aire. Eta hortxe bukatu da partida. Azken tanto honetan ere zer nolako indarra erakutsi duen Iñaki. Hasi eta buka partida handia jokatu du. Haundixe, partidu haundixe jokatu du. Benetako Iñaki bat ikusi hori. Mucho. Ba, begira. Iñakiri nik gure datuetan agertzen diren horietatik bat egindako bat kendu egingo nioke. Beaskoetxeak utxe egindakoa izan delako, baina hala eta guztiz ere 17 egindako eta galdutako da. Eta sake errestoan oso zorrotz, Beaskoetxeak ateratako 7 saketan berak bukatu du. Sí, espera, dije como mi cesta y todo. Gero sakeak ateratzerako garaian ere, Beaskoetxea baino asko hobeto ibili da. Eta gero agindu egin du. Hor punpakora jarri da, berak askoz pilotaka da gehiago jo ditu. Datu hori ematerik daukagun orain lehen esan dizuegu emango genuela eta azkenean ez dugu eman. Goikoetxeak 112 pilotaka da, Etxetok 93. Eta lehendabiziko jokoa 15 eta 12 irabazi dute, bigarrena 15 eta 10, urdinetan berriz, aurrelariak 98 pilotaka da, eta atzelariak Lopezek 109. Eta Nikolas Etxeto, igogailuan gorantza doa, gustura, aeztarra. Oso lehiakorra da, eta lehendabiziko jokoan ez dugu oso eroso ikusi, normalean galtzen ez dituen pilotak galdu ditu eta apur bat partidatik kanpo ere ikusi dugu. Ez dira gainera galdutako pilotak bakarrik izan. Gero aurrera joan beharreko batzuetan ere ez dio aurrelariari behar bezala lagundu eta pixka bat lekuzkanpo ikusi dugu, baina gerora etorri da bere onera eta bigarren jokoan asko hobeto jokatu. Bai, Xavier, esaten da moduen, denporiek, gauzak beran lekuen ipinitzu ez. Bueno, partidu amairan Nikolasek beran izaeri ez egindan erakutsi dau, izaera langile, izaera borrokalarixe, eta Iñakipek ongitzantza asko emondotzela usteot, eta meritue bizena. Bikote ederra osatu dute, bikote hauek biak dira favoritoen artekoak, oraindik ere Beaskoetxeak eta Lopezek izango dituzte beren aukerak, baina jakina gauzak zaildu egiten dira lehendabiziko partida bi joko eta huts galduta. Sailkapenerako horrek badu bere eragina, ez da gauza bera bi eta bat galdu edo bi eta huts galdu, Jokin? Ez da bardine ez, bueno, puntuazio sistemia desberdine da, kasu honetan, bi eta huts galdu ezkero, bikote irabazliek 4 puntu lortzen ditu, eta bikote galtzaileek huts. Hori da, lehengoan batzue irabazi eta beste galdu egin zuten, pilotan ez da berdinketarik izaten, eta lehengoan barandikak eta lekerikak irabazi egin zuten, eta erdiak eta zabalak galdu, baina bi joko eta bat irabazi zutenez, barandikak eta lekerikak haientzat 3 puntu dira, eta galtzaileentzat bat, hemen berriz, bi eta huts irabazi dute, Goikoetxeak eta Etxeto horri esker 4 puntu, eta sailkapen buru jarriko dira orain, eta Beaskoetxeak eta Lopezek berriz bat bera ere ez dute bildu, eta horrekin gauzak zailtzen hasi zaizki. Eta ez dakinik ane burua mendiaraztegia da protagonistak ondoan ote dituen. Berehala etorriko dira, Xavier, baina oraindik ez dauzkago gure aldamenean. Igogailua ondatu egin omen da, eta Etxeto igota gero ondatuko altzen, ez altzen hor barruan geratuko. Badatoz, begiztan ditut behintzat. Minututxo da, Xavier. Ederki. Beno, Jokin, ikote indartsuak eta orekatuak biak ere, baina batzuk oso ongi hasi dira, batez ere aipagarria da Iñaki Goikoetxearen lana, lehen jokoan istira handiarekin aritu da, bigarrenean ere bikain eutsi dio, galdutakorik ia alerik ez du izan, bakarra,
Eta, bueno, bagenekien, baina argi hauekin. Bai, argi honekin. Iñaki da, eta Nikolas da. Eta, ondino, bueno, txapelketa hasieri da, eta Diego eta López Epe zer esan emango da bela usteot. Baina, bueno, azterketa moduen, Eurepe, ikusi dabe zeo zer aldatu inbida bela. Datozen, bi jardunaldizei begira, emaitza positibo lortzeko. Beno, orain bai. Orain bai, Xavier. Ez dakit igogailuan edo eskaileren bitartez, baina aneren ondora joateko bidea egin dute eta irribarretsu daude biak. Bai, Xavier. Ez dago zalantzarik hauek zer egin duten, irabazi edo galdu. Bizet eta utzi irabazita pozarren dauzkago aldamenean. Iñaki, amaitu berritan, ze irakurketa egiten duzu? Bueno, gustora, ez. Aurrenengo zatian erremate asko ibili naiz botatzen. Bigarren ondez eta euki hainbeste aukera, nik uste tantuaz lantzen jungala tantuz-tantu. Gure aldea izan eroitzen, da abantaila txiki hori mantentzen saiatu gara partidu guztian, da 15. tantura arte. Iñaki, entzun datuak 17 egin dituzu eta bakarra galdu. Bueno, hau azkenian bikoteko partida da, ez? Nikolas ondo ibili da jokatzen, pelota asko utzi dizkinik nire joko egiteko, eta azkenian, bueno, gaur nire alde dero didia tantua, bilar bere alde, eta hemen importante da bien artien, tantu egiten jarraitzea. Nicolás, ¿qué tal estás? Muy bien. Sabíamos que teníamos un partido duro, pero un placer de jugar con Iñaki y ya sé suerte que tengo, entonces tenía que hacer mi trabajo. He hecho un poquito más de fallas por mi parte, pero hemos jugado en equipo y me ha ido perfectamente y gracias. Has ido de menos a más, has empezado el partido fallando más, pero a medida que ha ido avanzando el partido has cogido más confianza. Es que hace un momento que no he hecho un partido tan difícil porque he jugado en un derby y después he estado suplente en la Copa del Mundo, entonces es duro de entrar con 4 protagonistas así, 3 protagonistas así, entonces estaba un poquito nervioso, pero poco a poco he jugado mejor ya pues para ganar con Iñaki. Gracias. Iñaki, eta biok hain ondo moldatuta, 4 puntu momentuz behintzat sailkapen buru. Bueno, guaindikan asko geratzen da ez, partida asko jokatu berdia, importantia da hasieran bat eukitzia, gaina bizetetan irabazi deu, puntua gehiago diala azkenean, eta gure helburu hori da ez, partido jun, set saiatzen irabazten, da aldian set gehien irabazi, eta partidak bizetetan irabazten baiteu, asko zero beto. Nicolás, es importante empezar ganando en este campeonato. Sí, porque tenemos 2 otros partidos. Podemos ahora estar primero del grupo y es lo más importante para encontrar el segundo del otro. Después no tenemos partido fácil, hay que jugar todos los partidos y gracias a Guernica porque jugar en este frontón con un público así y con pelotaris así es un placer. Eskerrik asko zuei. Vale, eskerrik asko. Venga. Beno, gustura daude. Gustura daudenez bi irabazleak nola ez dira egongo. Aurten oraindik ere indarra handiagoa izango du. Izaten ari da dagoeneko. Neguko lehiaketa hau, laboral kutxa saria, iazkoak aparteko erantzuna izan zuen eta zirraragarria izan zen, baina aurten lehendabiziko egunean 2000 lagun, bigarren honetan astelen buruzurian denak ala izango dira astelen buruzurietan eta beira, beste 1500 lagun bildu ditu. Partida honek eta gustura izango ez diren bakarrak, bi galtzaileak, jane. Txamponaren beste aldea, Xavier. Diego, balorazio txikitxo bat eskatu nahiko genizuke amaitu berritan. Bueno, lehenengo partidue, nik uste dut ez gure jokuein, eureko ondo gondiez. Lehenengo setien igual nik esakiaz ez dut azierte, hor joan da gure zeta, euren zeta. Gero bigarnien, 3 lautantotik atzetik jokatzi beti, oso ez da erraza, eurek ez da faio bez, da, ezkenien partidu joan inozku. Manol, ala ere birritan, tanto bakar batera gerturatu zarete? Bueno, bai, gerturatu gera, baina egia zan, nik usten de kritikoki gure jokoa ez dugu egin, pixka falta zaigu gure nivelera aiatzeko, bai Diegorietan eri. Eta azken finean, naiz eta gertu egon beti biligara atzetik eta sufritzen eta ez gara egon, konforme kantxan, ez? Hori izan dagakoa, baina egingo dugu lana eta etorriko gara hobeto. Atxedenean, lehen zetaren atxedenean, zer esan diozu elkarri? Partida oraindik ere ekarrazen dezaketen? Azkenien
partidu asko gogatuko batera, honelako txapelketak bai, da, bueno, azkerin gauza askorik ez da, esan ez da. Bakotza badakigu zeren bideoen kantxan, ez da nien urtetan badakigu ez da bilela urtetan, da, bueno, gauza gitxi aldiz izan. Segidu, bierrien, da, bueno, baina, bueno, ez da urten. Bikote, txapelketa oraindik luzea da, beraz, animo eta emaitzak helduko dira. Eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Elkar ongi ezagutzen dute bai, elkarrekin asko jokatutakoak dira, elkarren kontra ere bai, elkarrekin Gernikako Grand Slama ere irabazitakoak ere bai, eta hauek oraindik ere kontuan hartzekoak izango dira. Ba honen bestez emango diogu gaurkoari amaiera, ostiral gauean Iztu eta Gaztearen debuta izango dugu, Tolosako Beotibar pilotalekuan Lasorekin jokatuko du Iztuetak, Jaka eta Arangurenen aurka partida nagusian. Jokin, eskerrik asko eta berriz arte. Zer bat, Xavier? Datorren astelenean itzuliko da Winter Series, neguko txapelketa, baina ostiral larun bat eta igande goi mailako eskupilotaz gozatu ahal izango duzue. Eskerrik asko, pasa gabon!